Ni Amaia Etxenike naiz, ikasketa desberdinak egin ditut, batxilergoa Pasaia Lezo Lizeoan egin nun, batxilergote zientifikoa. Gero ingeniaritzako ikasketak egiten hasi nintzen, eta arrazoi ezberdinagatik erdizka utzi behar izan nituen. Formakuntza sakontzeko eta ez bertan bera uzteko, goi mailako ziklo industrial bat egitea erabaki nuen, diseinuko arlokoa, eta oraindik eta gehiago nire formakuntza maila handitzeko eta hobetzeko, IMH-ko ingeniaritza duala egitea erabaki nuen. Goi mailako ziklo batetik etorri nintzanez, lehenengo mailan bertan hasi nintzen enpresa batean alternantziako lehen fasea egiten. Enpresa horren izena Jaure da eta akoplamenduen sektorean darabilen enpresa bat da. Eta nire eginkizunak enpresan produkzio arloakoak dira eta orduan produkzio arduraduneko konpetentziak jasotzen ari naiz bertan.